Bueno, martxa nahi gea. Eta Amilena, bueno, aigia jatetxeta zitzeiten, jakita zitzeiten, baina ez da hori bakarrik. Hori baino gehiago da, ez da? Bai. Ze gauza gehiago ustartzen dituzue bertan? Kulturrekintzak, taberna, denda, eta gero formaziorako espazio bat izatearen nahi dugu. Guk definitu genuen esaldi baten olan, elikadura buru jabetza eta transformazioa, transparentesi artean, ze formazioa egiteko espazio bezala ulertzen dugu. Hori, elikadura buru jabetza eta transformazioa gorpuzteko herri laborategia. Ostras, ona. Eta bueno, gauza horietatik bat esateko ze gauza bereziten dituzuen. Ez dekit jardunean holan bereizgarri bezala ez dakiten, igual da gure moduak direla bereizgarriak. Ez jarduna bera, baina jarduteko modua. Eta adibide bat jartzeko edo zerbait? Egin nahi diogu iez, gaur egungo sistema kapitalista honen logikei egin nahi diogu iez. Bai, eta orduan harremanetan garrantzia jarri nahi dugu eta bai. Ona, ze garrantzitsua egina esan ane honitzen nian eta nola kasuen, dendatxuare bai, bertako gazta, bertako barazkik, bertako krematxuak prestatuta, leku paregabia. Eta bueno, hau ja martxan dakaula, tipula utziko dugu pixka gehiago gorritzen.